Proiektu batea zen talde hasiberri batekin traineru bat ateatzeko. Gehienak hasiberriak ginen, inoiz ez genuen arraun bat ikutu. Batez ere goatzen ez oso talde polita elkartu ginala, 30 bat emakume, eta gogorra azkenen asko eskatze arraunak, baina oso polita. Akoratzen ez lehenengo agujeta horiek dana, baina, bueno. Gu Zarauzko arraun elkarteko emakumean traineruak gara. Piskat espektakula emate genuen hemen herrioan, baina bueno, pixkanaka erakusten juntzian, eta hartzen joan ginen da forma hartzen juntzen proiektua. Azkenen arraunen aztezeanetik beti da ametsa bandera bat irabaztia hola, baina, hor ikuste genuen, baina urruti guelnik antzea. Azkenen hasi ginen temporada 3. lekuan gehatzen, eta paten agertu zen herrioko estropa hori, eta bandera eta ez genuen, reakzioa genuen, ez genuen sinisten. Eta gero ja hurrengo eguneko bandera hori izan zara, bai, hemen gaude eta aldeu. Lehen gorten lau bandera irabaztiak, piskat ikustezu progresatzen aizeala eta aurrak asoa zela eta azkenen indarra bat izu segitzeko eta gehiago ikasten juteko. Lehenengo bandera izan zen Kaikun Zestaon, eta bigarrena Astilleron, eta hori, bilak herrioko estropak, esan nahi du batillo neska indartsua gehala, oso emozionantia izan zen. Gaina akordatzen naiz ingenula Zarauzko generaletik banderak astintzen eta danak guri bullaka eta izan zen, joe. Asko eskertu genuen herriak hola erakustia guri apoio eta azkenen neguan da udaran indako lan guzti horre erantzunak ala eta hori. Oso pozik ikusita herriak eta udalak apoiatze digula eta ondo hartzeula gure esfortzua. Emakumean kirolian deolako sariak egotiarek iztena da. Ikusteko hemen gaudela eta segingo deula hemen.